Kaixo, honako bideoan Google Calendar sortzen eta editatzen ikusiko dugu. Kasu honetan, adibide gisa, sukaldariak eskolan ikas egoeraren kalendarra edo egutegia sortu eta editatuko dugu. Kalendarrera iristeko, Googleko aplikazioak zabalduko ditugu eta kalendar aplikazioaren ikurrean klik egingo dugu. Ondoren, kalendarra editatu behar dugu. Horretarako, lehenengo, ezarpenak ikurrean egin klik eta bigarren, ezarpenak hitza klikatu. Orain, sukaldariak eskolan ikasegoeraren kalendarra edo egutegia sortuko dugu. Hori egiteko, lehenengo, ezkerraldean dagoen gehitu egutegian klikatuko dugu eta bigarren, sortu egutegian. Egutegia sortzen bukatzeko, sortu nahi dugun egutegiaren izena idatziko dugu. Egutegiari buruzko azalpenak idatzi ditzazkegu, azalpena jartzen duen kutxan eta sortu egutegia botoia sakatuko dugu. Kalendar aplikazioaren ezkerraldean, goikaldean dauden 3 marratxoetan klikatuz, ditugun egutegi guztiak ikusi ditzazkegu, behean ezkerraldean. Egutegi bakoitzaren gertaerak ikusi nahi baditugu, egutegi bakoitzaren izenaren ezkerreko kutsatxoa klikatuta utzi behar dugu. Oraingoan, sukaldariak eskolan egutegia klikatuta utziko dugu eta gertaerak sortuko ditugu. Gertaerak ikasegoera honetan egin ditzazkegun ekintzak izango dira. Hau da, aurrera eramango diren ekintza batzuen aurreikuspena egutegian kokatuko ditugu gertaerak sortuz. Gertaerak egun batekoak izan daitezke edo egun gehiagokoak. Horretarako nahi dugun egun batean klikatuko dugu, gertaeraren izena idatziko dugu, gertaera hori noiz hasiko den eta noiz bukatuko den eta ordua ere gehitu dezakegu, eta bukatzeko gorde botoia sakatuko dugu. Gertaerak editatzeko, gertaeran klikatu eta ez azaltzen zaigun arkatzan klikatu behar dugu. Bertan, izena, data, ordua eta parametro asko aldatu ditzazkegu. Jakinarazpena, kokapena, oharrak, ikusgaitasuna gehitu ditzazkegu ere. Horrela ikusiko dira, sortu ditugun gertaerak. Bukatzeko, egutegia familiekin partekatuko dugu. Horretarako, ezkerraldean dagoen kutxan, bilatu jendea ikusiko duzue idatzita. Klik egin eta zuen familien helbide elektronikoa idatzi beharko duzue banan-banan. Edo ikastetxeak ingurune digitalean kontaktuak gordeta badaude, ez dituzue postak osorik idatzi behar. Googleek detektatuko dituelako eta gainean klikatzea nahikoa izango da. Nire kasuan adibidez, HH2A eleb edo HH2A klikatuta kalendarra gelako ikasleen familien posta guztiekin partekatuko da. Espero dut bideo hau baliagarria izatea. Ondo izan!